Almando zen gauden, irekin peio sarratea dago, bera beitiko tx, baserriko bueno, kidea dugu, eta bueno, nola ez bere azinda, ba beitiko tx, bereak izenarekin saltzen ditu, eta gaian zentratuaz pixka bat peio badakigu aspalditxotik, eh, Ternera de Navarra IGPA, Indicación Geográfica Protegida, edo Nafarroko Aretzea, ba, indara ondia dula konsumitzaien artean, azkenean e, nortasun bat du, eh, bat du bere atzean bermatzen da kalitate bat, Eta aipatzekoa da, ba, zure kasuan ere gaztea zara, zure azinda, saltzen duzun aretzeak, ba, marka horrekin edo IGP horrekin heldu direla. Ez ezagut zuen etxean Nafarroko aretzearen edo Ternerare Navarran barruan egotea noiztikan zaudete edo. Pues ni betitik za zauntu dut hor azkenean horrek laguntzen datzu saltzeko orduen prezioare pizka bat goratzen du jendiak estimatzen dolako zaunitz IGP hoi eta bueno, nolabait maten dio plus bat edo aragien kalitateai. Bete bartuzu araudi betzuk eta jendeak badaki azkenean zea aiden erosten eta nun nuneko izten den aragioi. Hori da, ez, azkenean e, beti ere elburu izaten da konsumitzaia. Gu konsumitzaia bezala zozer erostera joaten garen ikan, e, ikusten badugu nafarroko aretzea oternera enabarren barruan dagoela. Aragi hori, aretze hori, ba, ziurtasun bat ematen dizu, eta bueno, beti ere badakizu kalitate plus bat baduela, ez? Zueri ere, bueno, horre sumatzen da, ez, gure atzekaldean ditugu behiak eta aretzeak, eta zu ere sumatzen duzu ba konsumitzaileak erostera joetan edo dozein arategietara ba segidan ikusten dula ez Nafarroko aritzeko aragia baduen edo ez eta baloratzen dela ez Bai baloratzen da unitz oso jendea hortara kostumbretu dago aspalditik eta bueno denek nahi dugu bezala nahi dugu bulketu gure zonaldeko produktuak eta konsumilatzaileare saiatzen da bulketzen eta aparte pues Errandutena badaki nondik heldu den eta ezta ipus erosten kanpoko aragi bet. Bai. Gaur egunean gaineaz beti ere bada hor e, trazabilitate famatu hori, ez? Eta bueno, garbi ziurtasun badago aratze bakoitza du aragi bakoitza nondik heldu den eta zei bilbide eraman duen. E, Nafarroko aretzea marka oternean abarrei GPA azkenean e, e, ibilbidea du, luzea du, ez? E, merkatuan lortu du lehen aipatu bezala, ba, nortasun bat edo izen bat baduta ospe bat ez, eta fida agarritasuna konsumitza egintzat ez. Bai, azkenan fidatu barra direz, eta guri urtean behin edo bitan itzen dakute kontrol batzuk, osea, nahi eta nahi ez bete barratu goi, eta segiden kusten dute, akats bat edo badela, eta bueno. Pues, oietako arau batzuk dire, ama, iru ama hilabete baino lehen, hilbarra direla aratxak, eta lau bos hilabete gombar direla amakin. Hori eta, bueno, guain adibidez, bueno, hemen ikustitu da barruan dagoela, eguraldi hobetzen du likan ere kanpoan ibiltzen dire, paraje osasuntxu batean bizi dire, azkenean, bueno, azken, dana, dana kontutan hartzen da, bukaerako produktua kalitatea zkoa izateko, ba, gauza asko lotu bar direz. Bai, azkenean gu, gu gauden zonaldean, Nafarroa guzti eman espezial kiemen bastanen, pues, zaune da jendean gatik, bere klimangatik, bere berdetasunen gatik, hemen pues badugu aragi bet, pues bertzetoki bat ezin dena lortu. Ba, oso ongi ba, eskerrik asko, eta bueno, jarai dezazutela beti bezala, terneen Navarra, Nafarroko aretzearen are, IGP-aren barruan lanean, eta mila esker, beste bat arte. Esker mila zoai. Peio Sarratearekin egon ondotik, irunera etorri gara eta Nafarroko aritzea edo ternera nabarren ingurun jarraituko dugu solasean, nirekin Carmen Diaz de Zerio dut, bera Nafarroko aretzeko konseilu arautzaiaren idazkari teknikoa dugu, eta bueno, berarekin jarraituko dugu solasean esan bezala. Bueno, Carmen, e, de nabarra, Nafarroko aretzea, ke significa okeai detrás de todo ese nombre? Bueno, detrás de Ternera de Navarra hay, hay mucha gente, hay muchas familias, hay 520 ganaderos que, que viven de Ternera de Navarra y en el mundo rural, en el mundo eh, donde, donde tiene que estar la, la carne de ternera, la carne de la raza pirenaica, hay 160 carnicerías que, por todo Navarra, hay 17 distribuidores que sacrifican y, y despiezan en Navarra, entonces yo creo que hay alrededor de unos 700... Eh, eh, Técnicos y, y profesionales que trabajan y viven de Terneda de Navarra. Y agradecidos de todos ellos por los consumidores, ¿no? con los que tenemos aquí dentro de la carnicería. Evidentemente, sin ellos no, no existiría Ternera Navarra, el reconocimiento de los consumidores sabemos que lo tenemos, que tenemos que seguir eh, promocionando la carne para que ellos lo sigan eh, consumiendo y comprando, porque realmente son ellos los que nos hacen que sigamos aquí después de, de 20 años. Pues muy bien, Carmen, pues ahora seguimos con el carnicero y a ver eh, qué nos comenta él. Gracias. Muchas gracias. Basan bezala hemen arakinarekin gaude, arategia atope dago, baina berak tarte bat hartu du gurekin egoteko, errotxapean gaude, bera patxi mantxo dugu, eta bueno, patxi, hala da ez, azkenean e, terrenean abarra du Nafarroko aretzea, ikusten da hemen asko saltzen duzuela, zer suposatzen du pixka bate Nafarroko aretzeko aragia saltzea, eta zuek egia esan, baina ziklo bat izten duzu ez, bertan? Bai, guk egiten duguna da, e, bueno, familiako batek... E... Ekoizlea da, berak zeintzen ditu behiak eta dena pireneiko dira eta gu egiten dugu ose, zuzen e, ikuliutik e, iltegira karri eta gero arrategira. Arrategian egiten dugu mamiketa eta prestaketa. Eta gero ose, hemen jendeari gutxienez, ematen diogu e, ar, e, Nafarroko Arretxeak ematen digun e, babesa eta horrekin ematen dugu e, genero ona, konfianzazkoa eta hori nabaritzen da. Jendeak esker, eskertzen du. Zuek gainaz, esperientzia handiko arateia zarete eta zu diozun, ez? Nafarroko aretzia gaia badu izen bat, egun hortasun bat, eta are gehiago, zuela ziklosoa jarraitzekin, ba, bueno, ba, konsumitzaia normal, beti gainezka egotea arateia, ez? Bai, gu, dara matzagu urte gauza bera egiten, eta hasieratiko ona beti egindugulan Nafarroko aretzarekin pues, batzutan, bueno, ni lehen beste, beste batekin nengoen, eta hor denetari sartzen zen, eta e, babes hori edo e, ematen digun izena eta kontrolak eta ez diren. Sartzen zen, baina ez, ez zen orain bezala. Orain ematen dugu nahi duguna, eta pues, gu kontrolatzen dugu kontsumoa eta prezioa ere. Hori da, e, merkatu librarekin gaur egunean, ba, badakigu Europako edo beste herrialde batzuetako dut zein aragi, ba, bertan izaten aldela, baina hori da apostua bertakoa, ze eh, bertakoak badu kalitatea eta hori indartu behar dugu, ez? Ba, inoski, eta gainera guk kontrolatzen dugu kalitatea. Prezio alde batetik ere, agian ez da bestea bezain merkea, baina merkea dena ez dakigu nola den eta bueno, e, azkenean e, abeltzainak zuk esan duzun familiko abeltzaina duzu eta ernaren nabarran dagoena, aragia zuek, e, bueno, zarete beraien iku jura ikusten duzu konfiantza askoa da, eta hori antzematen da ez, aragian jendeak jateko orduan, e, bueno, jatekoa den hori hone izan behar du, gero berriz ere bultatzeko ez. Claro, eske Google guk egin, egin behar duguna da gurea babestu eta promozionatu ikusten da ez egitemen hemen Iruñarrian, Rotxapean bai jendea kontsumitzaileak bertako aretegiak indartune ditula, ez? E komertzio txikietan apostu imar da ere, ez? Bai, baina azken urte hauetan zaila da. Eh, krisi alde honekin e, murriztu dira soldatak eta horrek eramaten eramaten du beste eh, pues saltzaile handien bizitatzera eramaten du jendea ere. Gure kasua nahiko zaila da, baina badago denetarako jendea. Or, badago jendea begiratzen dola bakarrik prezia eta besteak kalitatea. Hori da. zuen zuenaratean ba hurbileko tratua, kalitatea, Nafarroako aretzea, ba bueno, ba deneterik baduzue eta horrela izan da, ez? Jarrai desazutela langilea bazoet hemen geratu gabe Señale lana ongiten duzuela, generona saltzen duzuela, eta bueno, jarraitu ez ala urtetan horrela, ez? Bale, eh, espero dugu horrela jarraitza gutxinez jubilatu arte. Ba, osongi, ba, eskerrik asko, eta bueno, ba, zuek ere segi lanean, jendea esperun dago, ta, mila esker. Bale, mila esker zuei, venga.